administratibon daukeu enpresa simulatu bat, produktu saltzen dituguna, eta orduan nahi gendun web horri batein, edo nik informatikako ardura dune izan nien, web horri bat gure produktok saltzeko internet bidez. Eta behar zantzen hori, gaur egun teknologik aurre dekozela, eta web horri baino errexagoa ego bintzete bloga genula. Eta zer da bloga, eta nik enteitzen dianez, bloga da hori web horri bat bezala, baino gestionatzeko, kudeatzeko errexago dan horri bat. Alegia, eozinek bere etxetik gestionatu leikena, klabe okita, eozinek gestionatu leiken horri bat. Orduan, gutzat gure produktuak saltzeko internet bidez, oso goki ikusten gendun eta hoxe egia gantzen. Hombre, helburu litzeke bloga guain irakaslek nolabait egin, ardura dunen launtzakin eta nolabait entzete pantalla hori irakasle okein, eta gero, enpresa simulatu hortan ikaslek jarri, alegia urte guztin blog horren ardura hori mantentzea eta horren jarraipen aitea eta gauza berrik sartzea ikaslei jartzea. Alegia ikaslek egunero beharko luke blog hori. Lehenengo gupila kargau eta gero ikasle jarri lan hortan.